Agijupens, Gipuzkoako pentsionista eta jubilatuen elkarteak euren aldarrikapenak herrialdeko udaletara eta diputaziora eramateko ibilaldi berezi bat hasiko du datorren asteartean. Lehen etapak Zegamatik Segurara eramango ditu, bigarrenak aldiz Idiazabal Olaberria eta Ormaiztegitik Beasainera, eta hirugarrenak Beasaindik Legorretara Ordizia eta Itsasondotik igaroz. Bidean topatzen dituzten udal guztietan geratzeko asmoa dute, bertan alkateari garatu duten gutuna eman asmoz. Legorretatik Donostia aldera abiatuko dira eta etapaz etapa urri hasieran iritsiko dira bertara. Aldarrikapen zehatzez gain, hirugarren adinekoen ahalduntzea eta gizartearen sentsibilizazioa eskatzen dute. Helburua baino gehiago da, bat hasteko nahi dugu gure organizazioa ezautu dela, zeatik Gipuzkoan indartsuena gea, konparazio gabe gaina, 400.000 asoziatu baitu, baina ez gea ezaunek, herritan ezaunetie herriko garrak. Baina Agijupens bezala, asoziazio zea bezala, ez gera ezautzen. Eta orduan bat helburu bat ezautu gaitezela, udaletxetan ez gaitu ezautzen, eta orduan udaletxetan jodeu baita ere ezautu gaitu zen. Momentu honetan situazio berezi bat bizi deu, eta orduan aprobetxatu nahi gendun baita ere situazio horri erantzun ematea. Pentsio dala ez dala, pentsio buruz eta rebindikazio mailako bira bat egitea. Horrekin batea baita ere asmoa o helburutakoa da, jake ibiltzea rekomendatzen zaigun, deporte pixkat egiteko bidea egitea, eta horrekin batea baita ere herri txikiek ezautzea. Jende askok ez ditu ezautzen, eta bata bestea lekua junez, herri txikiek ezautu zela. Orduan, arrazoi guztiek nolabait ere indartzeko asmoz, bira hau pentsatu gendun. Alde batetik, pentsioen igoera beti egon behar duela KPI-arekin, ezta? Horrekin lotuta. Eta hori nahi degula sendotu, blindatu egin nahi degula. Eta hori ez dindula egon, gaur horrelako konponketa politiko bat egin dute, ez dakizze alderdi politiko, ez, legez, hori horrela izan beharko luke. Hor, arazo handiena daukaguna da alargunak. Alargunen egoera, eta bereziki alargun adinekoak. Adinekoak oso pentsio murritza, oso pentsio txikia daukate, eta hor eskatu nahi deguna da, zure senarra hiltzen denean, euneko eskabide hori. Badakit gauza hauek golpetik ez dirala lortu egiten, baina mintzat hortik abiatu, ezta. Hori izango litzake pentsio arloan, ezta. Bigarrena izango litzake, orokorki gu udaletxeekin nahiko gustora gaude. Zorionez, politika soziala gure Euskal Herriko, ni behintzat Gipuzkoako udaletxeetan eta noski foru aldundian nahiko zabala eta nahiko oparoa da. Baina alde horretatik nahi dugu, alde batetik, diru laguntza, subentzioak eta harreman estuago eukitzea, ezta? Udaletxeakin, badakit herri batzuetan, oso harreman estuak dituztela, eta beste batzuetan hori sendotu beharko litzatekela. Poliki gizarte guztia, hirugarren adinean sortzen diren traba horiek hori mozten, hori uxatzen, kentzen, ez da joatea. Inorketzuen uste dala 30 urte, berdintasunaren zinegotzi bat izango genuela. Inorketzuen uste gaztediaren zinegotzi bat egongo beharrezko izango litzatekeen, o mugikortasunarena. Beharrak sortu dira, urten poderioz. Gu planteatu nahi duguna da, orain, hirugarren adinekoak egia da, gizarte politika edo gizarte zerbitzuak, bienestar sozial edo hor sartua, baina eskatzen dugu baitare hor karta hortan, nahiko genukela zinegotzi bat hirugarren adinekoa eta hirugarren adinekoa izatea bera.